Txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa dardarka. Neguko eguraldia dago eta uda oraintxe hasi da. Trumoiak sumatzen dira itxasertze honetan. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hau Arratsaldeon, hemen Aritzo Drosola de Prodigy naukazu hitz egiten. Ta beno, gen berauntzian gabonak direlako aitzakiakin, olentzerok gara izizkigun 3 arken kopia, jolas, PC-erako, eta, bueno, pentsatu benitun, zeharrengo dugu, komunitatean artean zozketatuko ditugu. Gogoratu, Twitterren jarri genuen tweet bat, eta parte hartzeko inbehartzen zen soilik tweetare retweet eman, eta gero gure horri aldean erregistratuta egon. Eta, bueno, parte hartu dezute, eta orantxe zozketa ingo dugu momentu batean. 15 pertsona zaudete, 3 kopia horiena, atzetik esan daitekeena. Eta, bueno, batzuk bakit konfirmatuta dauzkat zaudela, erregistratuta daudela horri alden gurean. Beste atzik ez dakit erregistratuta dauden, beraz, erregistratuta ez daudenak sentitzen dut, baina ja ezingo dute hori ikusi beharkoet gero behaekin hitzein da. Tokatzen zaie beti ere. Eta besterik gabe, jarrikoet beste pantalla jarrikoet, ikusteko da. Eta, bueno, hemen ikusten nahiko zeate, nola apuntatuta zaudeten guztiak, hau ez zeate. Izen batzuk ez daude, zenbait retweet eman diotena da simplemente retweet emateatik, hau da informazioa zabaltzeatik. Beste batzuk zaudenak zian gehu administraritza aldekoak, hortaz horiek ez ditut zein, kontutan hartu, ze administrariok ez gira zozketan sartzen. Eta, bueno, hauek dira, hauek zeate, hobeto esan da parte hartzai guztiak. Eta berriz ikustenko utzten dut. Eta behira, numero premioz, 3 jarri ditut. 3 irabazle hon berdia. Bakoitzantzat, jolas bana entregatuko da. Hori gauza eskatzen da. Jolasa irazten deunean, momentuan, gaur bertan jarriko da zuekin kontaktuan. Eta gaur bertan izango zute jolasa. Seguruenik. Kasu raron bat ez balitzatek gertatuko. Gaur bertan izango zenukete jolasa. Baina, saiatu hartzeatena da, gaur bertan aktibatzen, albezain laster aktibatzen jolasa. Hori eskatzen dizuegu favorez, oso garrantzitsua. Ze gero, problemak sortu daitezke garaiz ez bada zaiten. Eta, bueno, ez da unai arazo egiteik, ze gero luzatu egiten da, eta ez da gustokoa jendeana. Eta, bueno, besterik gabe, sorteatzeko emango jot. Eta, sorte hona izan dezezuela, hemen eskuinean azalduko ia 3 izenak, irabazleak, bakoitzak arken kopia bat izango du. Sortearen eman aurretik, fiskat, suspense gehiago jartzeko zozketai. Aipatu nahi dut zuek jakin dezazuten, game erauntzian arkeko zerbitzari bat daukagula. Oraindik albiste atera dago, baina, bueno, publikatu beharra daukagu, arkeko zerbitzari bat dagoela. Alere Twitterretik gemerantziari edo ezautzen baietu zute administraritza taldeko edo Telegram taldetik bakizute telegram.me/gemerauntzia Telegram taldea daukaguta.
Eta handik galdetuz gero zein den arkeko zerbitzaria, segituan sartuko zaituztegu zerbitzaria. Baina, lasai, Gamerauntziako horri aldean ere izango zute informazioa Leicester aterako eta albistea. Eta hori izan da, espero zoi tokatzen mazaizue ark zerbitzarean ikustea. Eta hemen aterako dira 3 irabazleak, berriz ere sorteon, eta bagoaz. Bera, hauek izan dira 3 irabazleak, iraitz bederatzi, @iraitz bederatzi, oantxe esango izuet zein den, zeak hartu dituet, zuzen, norabideak hartu ditut zeanak, iraitz, hau uste iraitz harakama dala, aikakatua jolasean daukana. Aikakatua dala ustet. Ikakatua dala. Minecraft zerbitzaren ere pila ibilizena eta laguntzen jarruntzena, zorionak iraitz, irazteatik. Bigarren irabazlea @betirito, orantxe behiratuko zein den. Alere, eskertuko nizueke irabazle hoi, mesua bialeko izuet, baina Gamerauntziako kontuan noski Twitterretik jarraitzen badezute, zehartara nik ere jarraituko zaituzte eta mezu pribatutik egingo du guztia. Gutxienez mezu batean bidalin Gamerauntziari zein den zuen estimeko kontua. Hori da. Baina beti ere erregistratuta mertzeate horri aldean. Hori izdakite, iraitz baki badagola. Beti ditu uste erregistratu dela. Baita ere, erregistratuta dagola. Eta Euskal Inigore uste sonatu egiten dituta izenak. Baina, beti ditu behituko eto entxe. A ver. Hemen, Iker Larrondo. Begira. Iker Larrondo irabazi dezu arken kopia bat, zorionak. Eta beste kopia izan da Euskal Inigo. A ver. Inigo 27, Inigo 27 akordatzen naiz. Hau gaina League of Legendsen txapelketan edotzen ibili. Enez gogoratzen baina, uste da ez ibili zela. Bale, zorionak 3 irabazlei, kontaktuan jarriko gea, zuekin. Eta beste gogoratu, bazkietza sistema daukazutela, bazkide egin, Gamerauntzian urtean 10 euro ordaindu. Eta hilero jolas bat zozketatzen degula, hilo honetakoak, azkenengoan oparatzen ginituenak kenduta, urrongo zozketa izango da urtarriak 10 banago edizki. Eta zozketatzen dian jolasa dia Star Wars Battlefront, The Witcher 3 eta 3. jolasa Rocket League izango dira. 3 jolas horiek, PC-erako, eta irabazi ditzazketzute horiek, bazkide izabazarete. Gainera, Gamerauntziai noski 10 euro horiekin bultzabat emango jozute komunitate honei aurrera ateratzen. Eta besterik gabe, musika pixkatekin uste zaituztet, zorionak irabazleei, bestei jarraitu parte hartzen, lasai egon, etorkizunean zozketa gehiago egingo ditugu jolasenak. Eta, akaso, ez dakit? Gabonetan opari gehiago dabe, ez dakit? Ikusiko dugu. Ale aritzek, hemen uste zaituztet, eta ondo segi, eta ondo pasa gabonak. Ale, aio!